asko eman didazue. Euskera edonon dago, bai Parisen, Nueva Yorken, Argentinan, Berlinen eta abar. Biba Euskaronski emisio oso poli bat da. Eta bai Estrasburgon ere, eskerik asko mintzanet, euskera zabaltzen duzue munduan zehar. Eta edonon ikasi dezakegu, handiak zarete benetan eskerik asko. Egia esateko, euskera ikastea ez da erraza, oso gogorra da batzutan. Baino, merezi du, alsor bat derako, gure alsora. Euskal Herriako harria derako, baino bihotza ere bai. Eta munduan zehar, ez gara bidelaguna biderari bakarrik baizik eta euskararen zanbariak ere bai. Ni beti esaten dut, Estrasburgoko euskararen zanbaria naiz orain. Kultura aniztasunagatik borrokatu behar dugu. Hizkuntza txikiak mundua handitzen duterako. Orain, lau hizkuntza hitz egin ditzaket, eta honekin oso aroa nago. Nire araba Agate hemen dago, eta Agate jaio zenean bihotzez hitz egin nahi nion. Eta orain beti euskeraz hitz egiten diot. Ez da erazena, baina oso normala da niretzat. Hori nork ulertu dezake. Behar bada zuek bintzaneteko kideak. Gora euskera, gora gu agutarak.